Euskaldun askorentzat esanahi handiko lurrak dira hauek. Arkaitz handi badoino askoz gehiago. Oso ezaguna da bertako gurutzengatik, erritualengatik eta baita iraileko festa ospetsuengatik ere. Euskal Herrian mendirik bada, hauxe da Erromerien mendia. Gipuzkoaren erdi-erdian, inguruko herrien arnasgune eta bihotza, gaur Ernioko gailurra dugu zain. Egun berezia izango da gaurkoa. Ernio ezagutuko dugu eta baita gurekin igoko diren lagunen istorioak ere. Pasadizo alaiak, tristexeagoak eta xelebreak ere izango ditugu tartean. Eta jakina, hori guztia, musika eta ezustekoekin lagunduta. Tontorrera igotzeko gogoz, egun sentiarekin batera abiatuko gara. Irati Larrauldik eta ni berriz Aiako Iturriotzetik. Bueno, Andoniri dituko diot, eta zera bilen, bale? Beste taldearekin. Egunon, Irati? Andoni, egunon, zer moduz? Ondo, hemen ni Iturriotzen nago, egoaizea dago, haundi xamarra, baina hau da giroa, hau. Zurun zaude? Gu gere izugarrizko giroa, hemen Larraulen gaude, eta badaukagu anfitrioi paregabea, Koldo Jauregi. Eta, bueno, Koldo Jauregiz gain, badaude hemen hiru neska kontatu nahi digutena gauzatxo bat, itxun bizkate dituko diet. Neskak, etorri ona? Altagoza jarriko dut danekin hitz egiteko, Bueno, hemen dauzkat, Eider, Arantxa eta Usue, bale? Apa, Andoni. Apa, egunon? Ze kontatu behar dira ba? Hemen gaudela Larraulen, aitonari sorpresa bat iteko. Zuen aitonari? Eta nor da zuen aitona? Luxio Aranburu. Luxio Aranburu. Bai, bueno, egunon Andoni, ni naiz Euskaldunako kidea, eta bueno, zue baino lehenago igoko geha Ernioko punta, eta bueno, Luxioi txapeli bat eskeniko diogu, mendizaletasuna zabaltzen egin du lanagatikan. Oso ondo, bale, zuen kontu orduan, nik Luxio ez dut ezagutzen, gero bidean agertuko alda, Bai, seguru bai. Eko saltxeroa da, oseak, agertuko da, Bai. Oso ondo ba, bueno, taldea zai daukat eta abiatzen agoaz, Gero arte, zelatunen ikusiko du elkar. Disfruta, gero arte. Bai, agur. Bale, zu eman txapela Arantxari, Bai. Eta zu jungo zer zure taldearekin, eta... Hori da, Ernioko puntan ikusiko geha orduan. Bale, venga ba. Guazen taldearen bila eta guere abiatuko gara. Bale, ondo ibili, agur kuadrilla! Venga, ekipo, guazen. Koldo, erakutsi ondo bidea, Bai. Galdu gabe. Lehendabiziko aldia izango zen. Saiatzen gara, Bai. Ernio Gipuzkoaren erdigunean dago. Bertara igotzeko bide asko daude, Albisturretik, Tolosatik, Erresildik. Gaurkoan ordea oso ohikoak diren beste bi bideetatik igoko dugu 1063 metro dituen mendi hau. Talde bat Larrauldik aterako gara. Gurutzeraino 2 orduko bidea dago eta 825 metroko desnibela. Andoniren taldeak berriz Aiako Iturriotzetik igoko du. Hemendik ibilbidea laburragoa da. Ordu terdi gutxi gora behera, eta 488 metroko desnibela. Zan digute orain dela gutxi etorri zarela kanpotikan, ez da? Bai, bilabete eman ditut Alaska eta Yukonen, da gaur goizeko ordu batean iritsi nahi zabi horiez, beraz, hemen ez nago hendik espoilatuta, baina iritsi behar naiz. Josu Iztueta, hitz batean ibili zalea. Mundu osoan barrena ibilia da. Konparaziotarako Groenlandian eskiatzen aritu da. Laponia eta Kalifornia bizikletaz egin ditu, eta Nilo, Baltiko eta Mediterraneoa piraguaz zeharkatu ditu. Egunon danoi, Egunon. Kaixo. Marimenditar kuadrilla, Iztueta. Aiatu aiz Alaskaldetik? Bai, iritsi beginak, bai. Asteasuko jendea, Donosti aldetik eta... Hau, ez ezagutzen? Noraiz? Ni Koldo Jauregi. Koldo Jauregi? Bai, Larraukua. Koldo Jauregi? Bai. Guantxe hitzen diat iratinekin eta esantziak Koldo Jauregi handaukala, Koldo Jauregi Larraukua? Bai, Larraulenan beste anai zaharra, Koldo zaharra eta ni Koldo gaztia. Bi anaia Koldo Jauregi? Bai. Gero kontatuko diak historia, Bale, historia kontatuko ez, bai. Oso ondo. Baina sekretuk ez, Historia bakarrik. Historia bakarrik. Oso ondo ba. Bueno, Iturriotzen, leku ederra, Erniora abiatzeko. Beste kuadrilla bat daukagu, Larrauldik igoko dana, zelatunera gaurko plana gutxi gora horixe da. Bi talde, bide ezberdinetatik, zelatunen elkartu, eta gero Ernioko gailurra.
Itxuran. Gaur Erniora igotzen ez badugu, gaizki beti behar dugu, Egoaizia enkargatu dugu eta giro polita, beraz, venga, abiatu ingo gara eta bidean elkar ezagutu. Ozen? Bai. Andoni, hemen ura bakau eta iturria bakau. Ja? Bueno, traba de ingo, bai. Hola, jarri ezkio, Antosin dotore bat jarri ezkio, bai igual. Baina hori... Iturri hotz, ez zio gozo hotz hau. Eharra, baserri, Eharra. Hau aspaldiko izango dira. Garai batian dantzan da hemen itego. Erromeri ez da? Hemen erromeri hori. Iturri honetako ur hotzak ematen die iturri hotz izena bentari eta baserriari. Esaten dutenez, bertako urak gaixotasunak sendatzeko ahalmena du. Baserriaren ondoan, San Juan baseliza ere badago, Errezil eta Aiaren arteko mugan. Ermitaren azpitik pasatzen den errekak banatzen ditu bi herriak. Gipuzkoako bentarik zaharrena da Iturriozkoa. Garai batean, bertan egiten ziren egun zelatunen ospatzen diren erromeria jendetsuak. Gurutxeak bai ikusten dira. Ni txikiagoak ziela gurutxeak pentsatzen dut. Ara, ia hasiga itxasua ikusten, Hemen bertan. Lino Zarautz. Zarautz hor zuluan. Zuloan. Igeldo Donosti zuloan. Jaizkibel Pasaiaiek ego, iparraldeare bai. Bueno, Lapurdi, ia laulaua, Ania mendi gutxi. Eta geroan Eskubiko haik izango dituk, Aiako Harria eta Larun, bai justu guztien da bai. Josepe tabernan dala, aurra jaio dala arraude. Peio Josepe nor daba? Ni. Zuzen zara, Peio Josepe izan daiteke edonor, ez da? Edonor, bai. Txiko dugu arra igual, eta jarrituko dugu apurtxo bate... Hoxe. Baina... Da larrauldarra, Peio Josepe zu bezala. Bai, hori bai. Ni mitxe beheko baserrian jaioa naiz. Larrauldarra peto-petoa. Baserrian jaioa... Bai, eta bizi ere Larraulen, hainbat denboran? Bai. Erniora... Egunero igotzen zinen? Ez, egunero ez, baina askotan dirutakoak, sarritan. 700 aldiz hilo nahi ni gailu geraino. 700 aldiz igo omen da Koldo Ernioko gailurrera. Gaztetan lan bila joan zen hiriburura eta orduz geroztik Donostian bizi da. Hala ere, alduen guztietan bere etxera, Larraulera itzultzen da, eta baita Erniora ere. Ingurukoek diotenez, bera da, gaur egun Erniora gehienetan igotzen den Larrauldarra. Bueno, Koldo, ire eta ire anaiaren historiari kontatu diak. Kontatu. Bi Koldo jauregi, zuek anaiak zenbat zarete? Gu, amabi gara dano, baina... Amabi? Bai, amabi, baina amarra nahi segidan eta gero bi arreba. Amarra nahi segidan eta bi arreba? Bai. Jode, Larraulgok? Bai, Larraukoa, bai. Jo? Oain hainbeste familia baleude, Bueno, 2000 laun bai, telebistek ez baitzen ordu. Agian hori izango ban. Horlakon bat. Etxean telebistarik ez eta amabi anai arrebetatik 8. da Koldo gaztea. 9 urte zituela, aitarekin hasi zen Erniora igotzen, ostiral santu egunez. Aurtengoa, 51. urtea izan du jarraian. Gogorra da gero Koldo, Pentsa, urte batzuetan makulu eta guzti ere igoa da. Baina, bi anaiak Koldo, gozabadek... Bai, garai batian, danak errean sartzen zian. Bai, euxe. Eta nik nire anaiak, 3. zun Jose Luis, eta ni 8. naiz, eta nintzen Juan Luis. Juan Luis. Eta orduan, gero... Luis horrek... Bai, beti Luis zean. Eta gero horregatik aldatu gendun bere gaian, euskara pasatu eta aldatu, markatu, eta, bueno, horregatik Koldo. Umiak eta esate, Koldo bat eta Koldo bi.
eta gure artean koldo zarra eta koldo gaztea. Larra ulguak sortzez eta zuentzat hernioa igotzea izango de, Hernio... beste batzuk bulebarria joten dien bezala, ez? Bai, nik uste baiet. Askotan edo askotan? Nik gutxi gora era punta, 2005-dik zerbait ingo gora. 2005 aldiz? Bai. Hainbeste aldiz jotak geho, lantokin iztipo handi bat izan nun. Eta ez hor asko hausin nituen, ondo esan da asko. Eta urtebete eta erdi pasa nituen berreskuratzen nire bizitza ondo esateko. Orduan hernillora etorri gabe edo... Ez, orduan da gehiago. Bai? Behatzi aldiz muletak egin joan nintzen, muletak egin, larraldik gora puntaino eta bera. Istripua izan da ere, ez zion utzi Koldok gurutzera igotzeari. Bera bezala, jende asko da Erniorekiko debozioa sentitzen duena. Makina bat fededun etortzen da mendi honetara beren errezoak egitera. Antzinatik dator roitura hau. Bueno, eta Andoni, zenbat aldiz Ernioa joaiz? 3-4 aldiz. Ni goierritarra, nik abidikoa dago, aizkorri aldea eta gehi hau txindokirare, baina aizkorrira asko eta... Hau geixeotan etorriko guen, Josu? Iztu eta Josu egin. Txikitan, bai, goatzen hau Tolosatik abitutan nolatu gehiagan, behastiko lehengusukin da, atxatamakin da, zortzi bat dut, ez nitxula, eta geroztikan... Beha bezala orduan, antzea? Bai, baina geroztikan ez dauk jo igual, ez da, 30 aldiz. Ni beti zalantza izatea, Josu iztueta eta mendizalea baino gero, abentura zalea hola, edo ibili zalea, edo nola esango dira? Mendizale, Euskal Herrian ulertu dugu goi mendizale, alpinista, andinista, himalaiista, eta hori ez nauk, baina, bueno, kanpoko lurraldeak aitzakia zen dizkiat, guztoko bideiak egiteko, eskiz, kanoaz, bizikletaz. Nire gurasoa baserritarrak ziren, aita hartzaina izan zen, gero txoferra, eskola oso gaztetan utzitakoak nik ikasteko aukera izan nuen, baina mundu ezagutzeko gogoa neukan eta bidaiatzean eretzat eskola oso on bat da. Josu iztueta esan da, jende gehienak hemen batik esan di Marimenditarra eta bai, Nairobitarra akordatzen naiz da, nuz? Da, orduan hasi zineten eta ura utzi zenuten, nun? Bueno, 92an hasita, 2002 arte, autobus... Hoi urte, gero utzi genuen autobus zarura Santiago de Txilen, eta geroztik furgoneta zar batekin, antzeko zerbait egiten segitzen dira. Beste formato batean, baina antzeko zerbait. Nairobitarra. Alaxe zuen izena, duela 34 urte, Angel Ortiz lagunarekin batera, Josuk erosi zuen autobus famatuak. Sahara zeharkatzeko erosi eta etenik gabe erabili zuten 20 urtez. Bizileku mugikor bihurtu eta bidaia bereziak antolatzeko. Josu, lan zail bat jarri behar diat, munduan barrena egindako bidai guztietatik bat aukeratu behar dut. Bakarra, Oso zaila zeukat. Esan dira, zaila izango da. Galdera egesa baino erantzuna zaila. Venga, 2, 3. Bueno, Eskandinaviako lurraldeak eta Afrikako basamortuak. Kontraste polita, Bai, elurra, ondarra, bia gustukoa, hotza, beroa, bia gustukoa. Sarmanta da, oso pertsona berezia da. Egiten duenarekin ja berezia izan behar da. Baina, askotan entzun diat, aukeran fabrika batean edo... Nahi alde. Nahi? Ardua. Zatuan, ardua. Oitura igeztia ni, zahatutik edateko, baina... Ikasiko da. Ez te gaztutzen, behin ikasizkez. Ez, hori izango. Zilda bezala. Mila zikintzen gehan. Ona betorriko da, sakoa eroze. Bai, ez dugango, eman. Baina badakizu eta zalen nahizu. Aiketxe pastori esan eta. Bete xamarrado eta kontuz, horre... Bai. Fresko-freskua da, venga, probatu da. Beira zer don hemen. Lurrera begira ikuste zaitut, Pili? Bai. Eta zehozet, lentilla galdu zuzun edo... Ez, badakizu, perritxuko zalek, perritxuko bila ibiltzeian bezala ni mendin, belar bila ibiltzen. Belar bila ibiltzen zara? Bai, hemen zea ikusi du. Berbena. Hemen txikila dago. Beira. Jaio barria edo... Hola ere balio dizu? Bai, honek indar gehiago dauka besteak baina. Beira, horra aurreago badago, loretan dona. Horixe bat, berbena? Bai. Beira, zuken ezagutzen duzu, Koldo? Bai, hori bai. Eta zertarako erabiltzen da berbena? Berbena gauza askotarako. Enplastotan, sinusitisak entzeko,
katarrok eta arintzeko, garbitzeko. Batzuk ekarri txut. Aprobetxatuko dut piliren jakituria. Bai. Minak entzeko nahi dezula? Nik erromeroa eta kalamuen astuta erabiltzen dut, nabarmena da. Honek berotu egiten du, eta honekin igurtzi batzuk eman da, eta neko izan da? Goxatu egiten du. Hemen daukazu? Bai, hor bainak ikusten dira. Ukendu pixka bat hartzen duzu, igurtzi batzuk ematen dizkiozu zonalde horri, mina daukazun zea horri, nahi izan ezkeo, gero zapi batekin edo beroa mantentzeko tapatuta duki, eta, hone daukana da, gainetik zapin bat edo ropa jartzen baldin badezu, zikindu ite zaizula olioarekin, ez? Elisekok, azpitzuko dana Jone, ere egiten ditu alako unkuentuak, eta gainera bera ere juten da mendira etartzen ditu belarrak, orda, karo, grazia egin dugu zen, bere gauza berdinak esaten zitun. Osa, ez hau hartu behar da hola, zen loreakin ezin da hartu, eta, karo, guk ezagututa dakagu entzun da ez ikusita egin dugu moduen. Pili, eta beste galdera bat. Bai. Urteak entzeko sistema daukazu? Ezken nek hile txuri eta da, ezkabain urteak entzen, zu bizitzen bezala bizitzea. Hoi da. Mendian gora, mendian bera eta disfrutatzen. Bale. Zaitzan eraitzi, babes bila, lubakiak egin, burua makur, mundutik iesi, ez dakin nola, bizi zaitezken, buruz bera, munduaren bestaldean, zezaia den, lurretik bereizi. Hau zer da? Eiza puesto bat, udazkenean normalean iparraldetik etortzen dira hegaztiak eta norabide hontatik aukeratze dute mendilepo baju bat pasatzeko, kasu hontan Zelatun, eta hemen puesto hauek arrizkoa dira, bestelako batzuetan belarraz eginak, garoz eginak, eta oso araututa dago, uste hemen egoten direla igual 2 edo 3 ehiztari gehienez, puesto hontatik bestera egon behar dute 50 metro, 100 metro, tiro eman dezakete bakarrik angulo batean, nire naiz ehiztaria, naiz izale, baina uste oso araututa dagoela gaur egun. Beira, Ernia hemendik ze ondo ikusten dan. Hor Zelatun, hortik bidaia normala, baina hemendik ere igo daiteke. Batzuk zuzenean igotzen dira, Bai, bide txurri bat dago eta goraino igotzen da, baina ze ondo ikusten dan hemendik, Bueno, borda jumarko ez, pintxo bat oso zartzea. Ibeti gorsiak hau. Ire hitzekin gure joningo ditu. Bale, ez tegida txarra. Bale, guatzen. Venga. Oain dala 60 urte gure aitona zena Juan Luis zuen izena, hone etorri zen belarra bakitzea. Horko larre hortan? Horko goiko belarrean, belazean, eta hor eserita gelditu zen. Etorri zen goizean eta gure izeba bat etorri zen gozariakin eta argitu zuen hilda zegoela. Eta bertan argitu zuen? Bai, eserita zegoela argitu zuen. Oain 60 urte hil zen, eta handik honea, abuztuan behatzean, eta handik honea 30–31 gau pasatan nago nik hemen bakarrik. Bai, Bai. Bera hor hitzan eta nik asko maiten. Kontaktu hori bilatu nahian, ez? Bilatu kontaktua diruta daukat. Netzako diruta daukat, baina gauean hemen autoki goxua da. Nik entzuna daukat, senide maitei eta inguruko jendeak Ernion gurutza jartzezkelo horren dela 2 urte, baina pixkat moztu indala asunto hori. Hori jendea pixkat pasa lehen dinda, ez? Enbatezun frantziko konfesantu bat enbatezun azken aldea. Andana beteta daude eta hemen ere ala, zegoen. Ernioko tontorrean gurutze asko pilatu ziren. Jendeak, beraien hildako senideen omenez, oroigarriak jartzen zituen bertan. Askok diote hilerri baten antza izatera ere iritsi zela. Horri konponbidea jartzeko asmoz, 2014an, inguruko 8 herriek eta erniozaleen elkarteak gurutzeak kentzea erabaki zuten. Pili Legarrak azalduko digu hori hobeto. Bera, Asteasuko alkatea da. Eztabaida neko majoa sortu zen eta adostu genuen hitzarmen bat proposatzeko familioiei gurutze hori erretiratzea. Familiakin bildu eta pixkat gonbidatu genituen urtebeteko epean gurutze horiek eta zer moduzkoa harrera izan zuen erabaki horrek? Neko ona. Mira, ni bintzat bildu nintzen familiakin jendeak ulertzezun. Topatuko dugu baten bat agian, oraindik batzu... Erabaki izan zen, bazeodeon jendea identifikatuta bertan hildakoa. Oiek utzi
utzi egin zian bertan hiltzialako. Behin komentatzi zuenen etzea harritzen, ez? Azkenen asko zeuden, da, bueno, ulertzezu behien posizioa, eta nik uste, familiarek ulertu alin baute eta ospalin bat zeuden, danantzako behizan dela. Hau, Koldo, arbol hau danak eta... Antonio aldatu zizkin, danak hemen zuen zer, danak raso zitxon, eta diena, aldatu zin. Pasio, gizon batan, hoi da Antonio? Bai, hoxe dek Antonio, mira. Gaina honi Antonio Borda esaten ziotek, ez? Bai, Antonio Borda. Niko jabea zana, edo? Bajo ningo dituk, Handikan bat zeok sarra eta, bai? Handikan sarra. Ei, Andoni, gu Bordara goaz, Magia dia. Gozetu enialtzate? Bai, aportu. Nire bai, eskatu arrautza perjitu pare bat, eta... Eta zagartua. Bai, baina urde ez piko eta patata perjitu. Bai, bale, gure kontu. Iso estar, Ez Antonio gitzeitea guaz, Venga, oantxe azalduko naiz, Venga. Hala, Antoniore, egongo nausia da langilea. Guardion! Igualmente. Nire Antonio, hola gozeo zer. Nire Uxue Andone. Altzea? Betu. Ni Antonio naiz. Ni Koldo baizu. Hola, Antonio. Koldo esan dite arbol hauek danak zuk aldautakoa diela. Bai, danak. Danak? Danak, bai. Jue, makina lan egin dezu orduan hemen, Bai, elurretan da mintxe, sartzen, bai. Paguak, lizarrak? Bai, lizarrak gutxio, baina paua gehiena. Paua gehiena. Baina zehozeatik o zure kapritxua da, edo pixat, borda babesteatik? Bai, kapritxua, bai. Bai, Asi nintzen, banaka aldatzen da, geota gehiago, eta azkenien dana osau urte. Noiz utzi behar diozu aldatzei? Mila zuhaitz baino gehiago landatu ditu Antonio Aldalurrek zelatun inguruan. 1972an erosi zuen Antonioren Borda izena duen tabernatxua. 30 urtez lan eginda, erretiroa hartu eta alokairuan dauka orain. Orduan, inbertsioa esaten batzuk bolsan daite dute zuk arbolan da. Geoko, ondoen gontzat hemen gehatu gehiago. Arbolak landatzeko esperientzi pixka badakat eta benetan esfortza handi egin behar da, zulo handi egin behar da, gero mimatu egin behar dira, eta beak hemen induena sekulako lana da. Bueno, Antonio Bordak, zuk Borda hori, oain dela zenbat urte eosi egin zen, ez? Bai, ibu eta maidun eosi. Oain ia Borda ez da zuk ez dagoezu txabola. Errentatu inien hau egia. Antonio, erromerie asko aldatu alda urteotan, eta hasieran hola izaten zen edo... Bai, oain norbeak patuta ekarri bizete soinu huli hemen txabola zaleek, baina leheno, danak etorri nahi zen da. Dantzan egitezu nahi, intxini txiki bat hartzezi zaion. Ara? Eta abi ez dakit, dugo mateo, iru, zema kobratzen ziren. Kobra hoiten zan zelatunen erromerin dantza egiteatik, Bai, soinu huli epatzeko. Baina oain ez zerrez, oain zein berrizetea. Txabolako patu. Dantzata, garai baten jendeek zaltzun dantza gehiago. Bai, gehiago, baina urte batzuk izan dira gutxi intendak dantzan, baina oain berrize dantza zueltuen, jende asko hasia. Bai, berrize hasiotean, nik errezelu dugu. Bai, gazte jendia. Goizten amaiketa, baina atxalde aldea gehiago igual, pixkate, mazkaldota. Dantzan errezago egin da pixkatola. Urteetan eta urteetan eutsi diote zelatungo erromeriaren tradizioari. Euskal Herrian egiten diren erromeria jendetsuenen artean dago. Iraileko 4 igandeetan ospatzen dira erromeriak zelatunen. Hoietatik garrantzitsuena, 4. igandekoa izan ohi da. Earki ba, eskerri asko. Bai. Ia zemuzko amaiketako ematik duen zuen Bordan, Bai, ondo muezu. Antonio. Venga, gutxi falta da. Goiko zugaitza paua ondila, araño dago aldapa. Gio da, ordeka dago. Ikote, horari iraia pixkat atxeden hartzen, osea, que animo, azkenengo zatitxo hau. Ni nekatuta nago. Bai, nekatuta zaude. Dago nekerik, buruan dago bakarrik. Bai, hori da. Venga, Bikote, jazta, begira. Hemen taldearekin. Atxeden pixkat hartuko dugu, eta bueno, nik ikusi dut hori badakazu hanka bioniko bat. Bai. Eta nola pasatu zitzaizun istripu? Lanean joan nintzen gau batean, eta bueno, makina bat hanka harrapatu zidan, eta bueno, moztu egin zidan orkatila. Orkatiletikan hanka hartu zuen eta makinak eraman zuen eta zu atera egin zinen? Ni saltoka
atera nintzen, lurrera botan nintzen eta lagun batek tornikete bat egin zidan. Orain dela 3 urte. Tornikete egin zizun, ospitalera jun, eta bertan ebakuntza ez, eta... Bai, ebakuntza, eta gero ebakuntzaren ondoren, aste bat egon nintzen ospitalean, eta, bueno... Karo, baina zuri, gorputzeko zati bat, batean falta zitzaizun, ez? Hori nola onartzen da, edo nola bizitzen da? Lehenengo egunetan, zara konturatzen, ez? Zure gorputza aldatu egin dela, ez? Baina gero etxera ailegatzean, aste bat pasa ondoren, bajon bat... Bai, hor konturatzen zara benetan pasatu zaizuna, ez? Bai. Pixkate, ja, jendeak bere bizitza egiten du, azten zara zure egunerokotasun hortan eta antzematen duzu ja, bai, hor konturatzen zara galdu duzuna, ez? Eta, bueno, familiare laguntzat, pasatu egiten duzu. Bai, hortik dagoen Larraitzen laguntza... Bai, bueno, Larraitza asko lagundu dit. Nire lagun minen idatzi nion, da esan nion, gaueko 4:00 da beraz natuta zegoen etzian. Ez daki zer pasatzen zaidan, baina zindut horik egin, da esan nion, ni Bilbora noa, Mikelek istripu bat izan duela. Batzutan esaten dut igual, jendeari ez diogula esan zenbat lagundu diguten da eskerrak emon edo da Mikel lagunak bebai, superrondo portatu ziren. Da, bueno, guztiak, familia da guztiak. Eta, bueno, irakurri izan dut, aipatzen da ez, gorputzeko atal bat galtzen duen jendeak, gorputzeko atal hori sentitu egiten duela. Lokartzen bat zaituzte, ez duzu sentitzen, baina traumatikoa denean... Claro, zure kasua izan zen traumatikoa. Bai, nire traumatikoa izan da. Entonces, ketxen dudanean eta oean nagoenean, bai. Altxamarrak... Sentitu egiten dituzu. Bai. Bere bitxia, berezia izan behar da hori sentitzea. Mina egiten du, Mina egiten du. Mingarria da, gorputzeko atal hori sentitzea. Zer da, psikologikoa? Psikologikoa da, zeren eta burmuina ematen du informazioa, eta begiak ez dute ikusten informazio hori, eta mina botatzen dizu. Gainera zu futbolaria zinen. Bai, bueno, eta badakit barazarela, gero helduko diogu horri, baina futbolaria zinen. Ni, bueno, istripua gertatu baina lehen, partido bat jolastu egin nuen, eta, bueno, nire azkenengo partidua izan zen bi hankekin. Bizitza osoa, nahi futbolari bezala. Betidanik jokatu izan du Mikelek futbolean. Hori izan da bere bizitzako pasioetako bat. Hanka galdu zuenean ordea, berriro ez zuela jokatuko pentsatu zuen. Baina 2014an, berriro ekin zion bere saletasunari. Lagun batzuekin batera, anputatutako futbolarien taldea sortu zuen. Eta bertan dabil gaur egun joetake. Orain futbolean ari zara jolasten, ez? Zer irakurketa egiten duzu azkenean guzti hori bizita gero? Ni esaten dudana, nahi baduzu alduzula, ez? Proposatu dudana egin dut, osea... Orain arte lortu duzu, nahi izan duzu guztia. Hori oso positiboa da. Bueno, ni positiboa naiz. Berak aukeratu duen bidea da aurrera egitea, eta nirekin alboan etorri da mendin gorutz, inongo arazorik gabe, pozakin, bizitza normalizatua, izugarria da hori. Netzako ejemplo bada eta hori jende askok ezagutu beharko genukena da. Bere historioa behar kontatu duen bezala, ni ez ditzak izango kapaz eusko kontatzeko. Txungituta gelditu naiz. Nik uste dut txartoago eraman dudalanik, baina oin esaten dut, igual bizitza, nire bizitza, orain gehiago gustatzen zaidala leheno baino. Orain nahi dudan egiten dut. Mi esker zure historia kontatzeagatik eta konpartetzeagatik gurekin. Eta, bueno, badakit beste taldea zelatunen daukagu lasai. Koldo ez dakit zenbat geratzen zaigun, araino. 12 minutu, esango izan. 12 minutu hain zer? Eta takeo kontrolatu zuek, Aupa! Venga, equipo, pasen! Yuhu! Esnekeri, Filip! Hau alda amaiketakoa? Zuretzat, bai. Jo, itxura harrauke, Bai. Ia, ez da jo ratzen honun dauden da, hor jate hongoa ba. Bai, nahi, zuleko jale Vale, eskerri asko. Vale, Aio, bai. Bai, gero arte.
Bai. Nirak idan ez dagoela besterik. Abeki badator. Aixo! Zelako pinta. Seri. Eskerrik asko. Seri, hemen. Bai, bado lekoa eta. Kaixo? Hola, zeizu? Hemen 3 belaunaldi, ez da? Bai. Bi alaba eta Eta urte asko gara mazue? 6. urte dugu. Bai. Eta zuek ere gustora etortzen zarete amarekin? Bai. Beti? Asteburuetan erabat etortzen, bai. Astegunere bai pixka laguntzea, batentzako lan asko behartzea. Behartuta, pixka behartuta, bai. Jende, igual jona baldin bat, jende dana esku berdezu. Pozik ikusten zitzaien, niretzat gustora ikusi dut baita alabak ere. Zaten duzu jo, astebururo honea etorri behar eta batzutan gaztia batzea lana suposatzen du, baina nik oso... Bai. Bihar da jai nagusia. Bai, nagusia bihar da. Esperantza pixka badaukau. Musika badago? Bai. 10 galdea etortzie eta egun guztiak. Lanun da, hemen? Hortxe bi txaulan artin pagatze hori, eta orduan bi txaulan euskaldeko maile dauden hortan. Egun osua da. Bai. Hazen bat etorriko diez, 5.000 o... Biler, igual jo nahi zen ezkio 4.005, bai. Amaiketakoa izin ja, primerakoa. Txorizue, gozua eta zagardoa, bai, izin ja, primerakoa, bai. Parrillan? Parrillan txuleta kostila, bazarko olaskoa. Torri behar. Hoi, txuletak ere ikusi ditugu, eta usaindu bai, eta horrengoan etorriko gara txuleta jarria. Ditu dio, eta esan dugu horrengokoen bagatoz. Hai, beri! Hori! Egunon! Bokailu egin da, zen noa zata? Bokailu ez, amaiketako hemen, baina... Lehe kuadrilla ikusi aldezu edo... Horratzen... batu be. Izkutatu... Hola, eozin, Amaiketa zela baita, baina amaiketa. Amaiketakoa behan du, baina... Amaiketa ana. Hola, eozin, erni bihotzeko. Zu urretxuko alkatea izan zinen gara baten? Bai, jarri ninduen eta. Jarri aukeratu edo? Aukeratu ninduen. Zeitizu zuek hemen, zestat hemen, hau zu urretxukoa? Bai. Da zuek? Lehazpiarrak, biok. Lehazpiarrak? Da zeitizu hemen galduta? Hor gainen kurutza jarrita dugu, Baina hor, oain dela urte batzuk danak kendu zituzten, ez da? Ez, baina gure onde hor dau, Oain dik hor? Bai. Noiz, bueno, utzi, gero gozena hau baino. Txoin. Periko Gabiriak 15 urte zituela jarri zuen Ernioko bigarren gurutzea, 1952an. Legazpikoa da, sortzez, baina kanpora ere bidaia asko egin ditu beste mendien gailurrak urratzera. Orain, 80 urterekin, jubilatuta dago, baina ez erretiratuta. Beti bezain mendizale segitzen du. Txegi guzatzen? Da gurutzea, goikoa baina aspaldikoa da hori. 1900 da 52 urte jarri gendun hor. 1952? Bai, oindala 72 urte. Baina, zuzema urte euskezu da. Geixo. Bai. Ordu zemat urte zen euskan? 15, ordun. Ba, guain 80 bat ordun. Bai, gauna. Eta beste azpue mendizale sarri etortzen zate Erniora? Bai, ni askotan entzuten. Bai. Erniorako lehena urten behin bi. Urritxun erten eta Donostira oinez. Hemendi pasaten, no? Zatik? Hemendi zian. Baina ez egin diten, hemendi pasau. Hora ego. Ja. Gailurra egin bertzean, Gailurra egin. Baina Leon, egun berean? Bai. Bueno, erugote? Segi gaten. Bueno. Da eskubine amai, Vale, berdin. Usted... Aitare, bai. Hauxe. Txopizat dana, ez dezu. Harto, busti. Bueno. Busti. Apresi ingo du ba. Bai. Hala. Ez horretik. Kosta zaizue, ez? Baina gutxi. Larrauldik honea hainbesteko aldapa dago, ala? Bueno, gustora gentozen, berriketan eta azkenean, apurtxo bat liau ingara, baina bueno. Jakimina neukan, baina hola begiratu batea, hau du gire, anaia kondo? Bai. Uste askotako?
I arena... Uan erea. I zaharxego baiz. Ba, pixka. Asko ez, Oso diferentea dire, por cierto. Osea, amaia dire, ezta? Bai. Eta oso diferente. Hasieran ni pentsatzen un broma basala. Amaiketako egita egin duzu dela? Ja, justu. Bai, zahardua, beste arrautza pregitu pare. Zu beti bizteza gaztartean, amaiketako artean, da nik mokau bat probau gabe, Zuen zaion garelako, baina hori, dita baten zehozen mokau bat egin da... Oain di behitu zehal da pala, hor beti gora, Bueno, igoko gara, ezta? Neu izan bakarra! Miraia motxia, eta uzi, Sí, vale. Jende jatorra, alaia, giroa oso xamurra, oso egun polita, be. Egia esan oso egun polita, be. Ernio, tradizio eta simboloz beteriko mendia. Eta urtetan ez dira askorik aldatu ohitura horiek. Simbolo horietako batzuk dira tontorreko gurutzeak, edota bedeinkatutako zinta gorri, zuri eta berdeekin gailurrera igotzeko ohitura. Baita 300 urtez, bertan dauden uztaiak ere. Esan dit Antoniok, 5.000 lagun egoten dira gutxo atera kontuak. Bai, oain zema gaude, 50, 5.000 lagun edo izugarrizko, bueno, eguraldi hona egin ezkero, hori da baldintza. Jana, edana... Aba? Hau nea itena da, Luxio? Luxio, haupi! Don Luxio, egunon, Luxio Aranbururi berandu sortu zitzaion mendirako zaletasuna, 26 urte zituenean. Baina behin gailurrak igotzen hasita, etzen geratu ere egin, iaz arritmia txiki bat aurkitu zioten arte. Urteotan, Euskalduna mendigoizale taldeko presidentea izan da 3 aldiz. Eta oraindik ere, beti dago elkartekoei laguntzeko prest. Nongoa zara ba, Luxio? Ni izate ziderrikoa, gabirikoa. Zibitzezak, bai. Gabirikoa? Ez duzu elkar ezagutzen ala? Luxio, abizena nola duzu? Aramburu. Luxio Aramburu, eta zein baserritan jaiotakoa zara ba edo? Urkiola. Urkiola baserrian gabirin. Eta oain nun bizi zara? Andoinen. Erromeria bihar da, ez da hitz egiten duzun hemen gaur. Ez gaude, arrimia txika emantzak eman urteet eta amantxe hili behar zeat, bai. Nea aitonantzako mendia bizitza da, bere bigarren etxea da, eta pero eta asko gustatzia sorpresa. Emozionatukoa, pero lagrima horiek ez ezki ikusiko, porque oso gorra da. Pero emozionatu seguro. Eta Andoainen zer da zuen aitona oso ezaguna edo? Bai, mendiz aparte, bueno, nahiko perejila beha da, musikakin, eta, bueno, bai. Bai, musikoa ere bazara? Bai. Atzoren saio da. Ze instrumentu? Klarinete eta saxofoia. Woody Allen da, klarinete jole, hola, burare perejil xamarra, ez nik ez dut esaten konparatze, baina seguro mendian zu baino gutxio ibiltzen dela Woody Allen, Larri Bili. Mendien seguro, ni baino gutxio, seguro. Pelikula asko itxeo eta, Niena mendien hiltzeko asko hiliotik, Gora joateko asmotan, hola hemen? Bai. Bueno, zer, abituak gora orduan, Venga, bai, ja? Ernioko gailurra lortzen dugu? Bai. Oi? Hala, hemen kontagailoa jarri dute. Arri nazpi? Arri nazpi, kontagailo bat. Kontagailua? Zer kontatzeo, jendia? Jendia pasatzen guzia, kontatzen Ez da egia izango, bai? Nola da, baina nola dakizu horra hola. Eko bat egiten du. Azpin dago, sensore bat. Biharko erromerian eta zoratu ingo da pare? Bueno, zoratu ez, hoi errez etzen du. Dirua berri jaiten bezalaxe errez kontatzen dut, ez da zoratzen eta hori ez zoratuko. Baina ebaldi hona alima hemen milak gailoko dira, ondo esan da, ebaldi ja gora bera. Bera, hau ba gehiago kontatuko du, ba gehiago kontatuko. Kontatu egin du. Bat olau. O bi. Bai, bitzea gora eta bera, bueno, igual. Batzen ba gora. Galduta izangoa. Espaldiko! Zer moduz? Bai, denbora, Bai, hementxe, jasanekin.
Ez dut zuten? Sopi? Irati jasan? Eso. Ba, gustora, giro da izan dut hemen. Bai, ondo. Joe, supe uki dugu. Internatzen. Bai, hoi ba. Bueno, Eta bat egiten, eta genatzen, eta... Espainiko kontu batzukin. Apa, izabel. Zemuz dabilen, da... Ze aurten oso ondo dabil, da, bueno. Zemuz? Ondo. Ondo. Zemuz izitzea? Ondo, etxe, espaldiko. Bai, zegozen duzu ondo ni? Nik bera bai. Korrika pasatzen ari da, hor azkar baden. Eta zu? Ze, basabiltz? Ni ez nabil, ez. Ni, bueno, banabil korrika, baina kompetizio munduan ez. Korrika bai, jasani laguntzen, kasu honetan. Gaur pixkateakin buelta bat ematen, korrika, baina entrenamendu bezala ez. Nolatan, ze, bueno, nik entzuna dut oso ondo zenbiltzala txapelketaren emate bestira bazten, eta guztia. Bai, egia esan 2013 hasi nintzen, eta bapaten emaitza oso onak lortu nituen. Leire 2013an hasi zen mendi lasterketetan lehiatzen, eta oso denbora gutxian garaipen garrantzitsuak lortu zituen. Euskal Herriko mendi erronka, txapelketa bereko kilometro vertikala, Espainiako kopa edota Gorbeia zuzien Euskal Herriko txapelketa. 2014an ordea, lehiatzeak sortzen zizkion presioen ondorioz, txapelketa ustea erabaki zuen. 2013 azkenen lasterketa irabazetik bukatu nuen Espainiko kopa irabazten, ez? Hola bukatu zen temporada, eta gero munduko kopako 2 lasterketa egin nituen, eta nebai emaitzak oso onak izan zian. Orduan ikusten inkonstientemente nire buruangan espektatibak nik eta baita inguruko bai igo intzituztela, ezta? Eta zer pasatu zen? Ez zinen eroso sentitzen orduan? Ez, 2014a hasi nunen, kontua zen ja galduta sentitzen nintzela, ez? Ja emaitza batzuk nahi nituen, ordu arte ez nuen emaitzaik espero, ja emaitza batzuk nahi nituen, eta horren ingurun nintzen estutzen nire burua, nire gorputza, elikadura estutzen, entrenamentu orduk haunditzen. Eta galdu zen apur bat, igual, korrika egitearen bendako arrazoi hori, ez? Hasieran segatik egiten zuen korrika. Gustatzen zitzaitelako. Eta igual hori pixkat bai, guztiz galdu zen. Nik maiatzeako ja, neon guztiz erretaz, eia ez nion zentzua bilatzen bizimoduari, ez? Ze bizimodua zen lana, korrin, eta konpetitu eta entrenatu. Orduan, ja ez nintzen falta motatzen mendia oinez jutea, lagunakin parrandan lasai ateatzea, ez nintzen ia ateatzen. Eta erabakia zein izan zen orduan? Ba, erabakia ozta lortu nuen temporada bukatzea urte hartan, gaina lasterketa asko natarin ja ansiedade handia zen, ez? Zer zan, antsietate, zer kematez izun? Bai, bazen. Bizi zen antsietatea eta ematezean jateagatik. Jan egiten nun. Ba, nahi ematezten ja bukaerako denetatik. Ez loin, jateagatik, eta bueno, hortik aurrera erabaki nun ustea. Kostatu zaiten denbora asko, erabaki hartzea, eta gero akaso pixkat erabakiarrekin komodo sentitza ere bai. Ze zure bizitza da honen antolatuta modu baten berriro bilatu behartzea, ez? Eta asmatu zenuen? Bai, laguntza eskatu nuen, orduan terapeuta bat pixka lagundu ziten dena ordenatzen eta berriro nire oreka bilatzen, ez? Bai mendia, bai korritea, baina baita beste gauza guztitaz disfrutatzea. Eta ez aizu etortzen nuizean nola gogoa txapelketaren baten parte hartzekoa? Erabat utzita, bai, nik uste berriro lasterketan bat ite bat izango ala, duela urte asko egiten nuen bezala, ez? Urtean erronka bat edo bi, horietan Jun, baina matxagatzera eta ondo itera? 2 edo 3 hilabete ondo prestatu hori, baina gero ja bizitza normala eta disfrutatzea. Ze bestela urte bat oso luzeitea denbora guztien presio guzti horrekin. Nahi gustatzen zait pixkat deneta saltxeatzea eta bizitza netzako oso aspergarria zen. Pozten naiz, Nik uste zaitut Leire, ordune erabaki hon hartu zenuen. Nik uste baiet. Eta gainera landu induzu eta esperientzia bat, ez? Eta hortik ere asko ikasten da. Bai, eta asko ikasiet. Nire buruataz izugarri ikasiet. Bueno, hacemos Mikel. Ba, primera. Zuek hacemos. Bo. Da, zuek izena nola duzu, Ni Xabi, eta ni Ander bioka nahiekea, albizturtarrak, eta zesuma taldean gabitz, biok trikitixa eta panderoa txandaka jotzekeu. Eta gukin batea gitar jole bat, baju jole bat eta baterista bat ibiltzekeu, herriz-herri plazaz plaza. Eta mendiriz mendi ere bai, edo? Bale, Mateu. Bueno, menditan gutxi biltzea. Menditan gehiago ibilikoa nahi ikuste koldo izango ala. Eta zoza etxu dugu, hemen apustun bat oso zibili ote zenuen. Bueno, nik ez duen apustu hain, baina aneota batzu gauzka eta enbeste aldizio eta
errezildarrak apustu bat intzuen, errendiago puntatik, Suzuki lehendabiziko Suzuki totorren horiekin, bai ez goiti gara jetxita ez, eta apustu intzuten. Beti bat barrunen egon behartzun, beti barrunen egon behartzun, baina bestela bazoken sokakin, da palankakin, da kontrapeso jarri, eta harrila jarri, eta hori zea. Errendia puntatik goite, kontokate hemen goiti gara nola jetxi behartzuen, beheraino. Baina hemendikan, jetxi ziren, hemendikan, harri horietan goiti gara, bai. Goiti gara. Zinezte zina. Baina, bueno, errezildarrak. Bai. Errezildarrak. Esplikazio hor da. Esplikazio horrekin... Eta zelan amaitu zen asuntua? Jetxin zutela. Jetxi bai. Kosten behar zuen, baina jetxin zutela. Ez dute errepikatu, baina, bueno, iztipuk etzan izan, eta... Eskerrak. Eskerrak. Bai. Eta gutxi. Bueno, guazen gora. Sabez, elkar ezagutzen duzu ez da? Bai, lasterketan ibili behan elkarrekin batzutan topatu behan, eta bai. Gaine gertukoa zarete, gertukoa zarete, gertuan bizi zarete. Hoi da. Ze zu jakakoa asteasun bizi, eta zu... Bere berra eta bilagunan bizi. Bilagunan bizi, hoi da. Baina hori esplikatu behar diazu, Eta bietan uste maitasun kontuak izan zirela, beraz, Maitasun kontuak direla medio, Bilabonan amaitu du Hasanek, eta bertan bizi da bere bikotekiriarekin. Mendi artean jaio zen, eta behar bada horrexegatik, asteburu honetan, Italiako Gardan, Limon X Trail lasterketan, munduko txapeldun izateko aukera dauka. Errezen jazi? Bai, tabakoa, eta, bueno, 2002 nola erabaki non, ostia, ja, tabakoa. Korrikan astea? Orduan atzen etzan, korrika bizka. Eta, bueno, geruztai. Pixka. Bueno, baina, Ameriketatik gustora etorri omen zara, ez? Bai, izan oso gustora. Montanan izan da karrera hori? Montanan, eta nire irabazi, eta, bueno. Irabazi eta munduko kopan zemagarren zaude orain? Bigarren. Bigarren, bai. Zenbat lasterketa falta dira? Bat, azkena falta zaigu, Limonekoa, Italian. Bai, eta horria, bueno, ondo ateratzen bada ondo, bestela... Montanakoak zenbat kilometro izan zituen, edo oso luzea dira, edo hauek ez? Nik gehiena 28, Lucina. Bai, Lucina 28, bueno, badia horrez, egun da gehiagokoak, ez? Montblankeko hori eta hor Goierrin daukagu, 1.000, ez? Ebuste hemen pasatzen da gertutik, eta zu golakorik ez ez egin sekula? Nitzako luzigik, igual. Zu hortatik bizizera, korrikatik eta bizitzeko ez du hemen beste ematen ez da? Nena bil euskal selekzioakin, gustora, bai ambiente hona daukau, eta ondo pasatzea, eta bueno. Bueno, gu gaur ez dakit iritsiko garen gailurrera, bai? Bai, Poliki guaz, baina, bueno, gustora guaz. Aprobetxatu, igual dago, eta hoi da, bai. Oso ondo Hasan, zu berantz, ez? Bai, hoi da. Ondo, bagu horantz. Mila esker, suerte, Ia kopa hori ikasten zuen, Euskal Herrian. A ver, suerte da. Venga! Itxoin pixkat, hemen aneota badaukat. Hemen ikusi zuen, ze jartzen duen. Josepa Arteaga Sarasola, 1979, agoztuan 29, San Juan Txiki eguna zen. San Juan Txiki egunean egiten da Iturruztikan festa modukoa, eta hemen festak ordundik aurre hasten dira. Eta gertatu ziren, ni muletakin nola etortzen nintzen, eta hor zelatunen haiek Iturruztik eta ni Larraldi etorria, baina ni menditik ja buelta egin da nio. Eta behera Larrola bitzean nikoala, esan zen, jo, bera, ze animua. Koldo, jode, ze animo muletakin honen etorri, eta, pues mira, eta, bueno, animo horrekin segi berrez etxea. Eta bola etxea jo nintzen, etxea jatu, eta amazanak esan zen, jo, Koldo, baldek zein hildan da. Zea, Josepa hildak eta nola, nik zelatuen lehentxo itzen dut eta. Eta ni etxea juteko abiso bat zeon, hoi pertsona hori hiltala. Eta zer, hementxe bertan gertatu zana? Bai. Hementxe bertan gertatu zan, da, bueno. Eta zelan hil zan? Bihotzeko. Bai. Pena, nahi behintzat zabat ematzen. Beak animo ematen nahi zen, jo, nire nola muletakin, nola nabien, da zea, eta bera animo, eta zea, eta gero zerrata, ni etxea jutako hemen gorpoz gertu zen. Baina, bueno, bizitzak aurra segitzen du. Mikel, irire gauza berdina, animo eta, animo eta... Segin behar. Gozen ba.
Ba, Luxio, poliki, baino bagoaz, Bagoaz. Gailurrera, Bagoitza be martxan. Hala, behar du gainera, Hemen bihotza gaintzik. Neska hartzeko ere bai. Bihotza gaintzik. Zuek, Andoainen, Euskalduna mendizale taldea da, Andoaingoa, ez da? Zu, hasieratik etzea sortzailea, sortutazio, baina gero hor lan asko indakoa zea, ez da? Bai, lehenentzia sekretario, lehendakari beste 3 urutan ondo naiz, da beti launtzene bai, eskursioa preparatzen da, hori bai. Eta sarri etortzen zineten Erniora? Beina ziezkoz mendin ja urtero, buelta, bai. Kasi que es obligatorio urtean buelta tematea, kasi que es obligazioa. Bardarri, txindoki, eta gero, ja, bizkate ez daunak. Atzeko basaldea izango, atzeatzeko, ez? Bai, hor basaldea, bai. Hoizetu Murumendi, horko hori. Murumendi, lehenengo hau, beltza hau, Baki, Hau gutxu erabarek Gipuzkoan erdin hortxa da hori. Eta hura kizkitza izango, hanko kasko hura. Han kizkitza, han pago batzu da. Kizkitza, bai, da manduia, txetxet. Zuek altzeate, Luzio parik barri zunak. Bai, gure hemen, egun guzti jazeik pasate une. Bela xetorrika, gordingo. Bai, ondo aldator. Bai. Bale, venga, ekipo, sartu barrura. Bai, deno. Ondo sartu barru baino, bestela ikusi gozatxo eta. Profe, urduri altzaudete. Bai, pixkat urduri gaude, bai. Aber, non hartzen du Luxio. Luxio baldator. Bai, badator da, esango nuke ez dula ezer espero. Luxio zakurtzarra da. Horrek usaila urrutiare hartu. Gu bagoaz da kanpo aldea, pixkat disimulatzen. Konfiotza bate? Bai, gero zipalta. Venga, gero arte. Sorpresa oso da izan behar. Bai, Ondo, zuko dana. Bai, Oie, pasako alditu. Bai. Dira, oiekoa. Mina kentzeko pasabiarrian ustaiak. Erreuma ez esateko. Erreumak eta gauz txarrak kentzeko. 3 aldiz gora eta 3 aldiz bera. 3 aldiz bera, bai. Eta hori, aro bakoitza? Batzuk egiten dute behin bakarrik egin, baina danak aldatu. Aldana aldan txikina erabiltzea. Bai. Ondia bat. Horregatik txikina erakartu da. Justu kabitzia. Nik sorbaldeko mina dakar. Ba, hor dut horregan ez. Venga. Kendu kabitzia. Ikusi dezu, ez da? Beti gora pasi. Bai. Eta, hola. Eta guangoiko da. Goitik bera. Ja, sendatzea izaizu. Etortza zaldien egite baldin mezetu, asko mejabatuko ez. Baina hortako etorren errez, eta xeiniztu eta pentsatu, eta osasuntxo ibiliko ezate mendi etortze zeden aldiero. Nik ez da sinesten gazoietan, Baina, altxatzen nahi nahi, freska. Kara. Epa! Ze ondo, hori eserita. Ze gustora. Ze moduz. Bazan garaia, non utzi zuen Luzio? Orain dator. Bai, bere ritmora. Bestek ja hor daude prepatuta. Bai, hortxe daude. Jendea. Bale, gu naiz. Oroitzapen poli bat izango da. Ez du espero, Apa, ekipo. Gizuei? Apa, ze? Badana prest? Bai, gizuei, nora ingo zuen eta... Bai, dana prest. Ja, urbil dago, Osea, bai, hemen txea. Osea, dana egixitik eta... Hau txea. Venga. Hemen behar du. Bai? Bai. Arnasa betzen dugu, Hona jaitu ezkez goren egun gaituk. Bai, ez da? Bai. Hau txabalau, Ernio zaleak, zu ezamintzea oso zalea, ez da txabala eta sartu eta... Zer ikustet hor barun, zuretzat hola zehoze berezia daukan, jende multzo bada hola. Baldeu zerbait. Zehoze, ia, norbait balda hor? Ui. Azau, zelzu hau? Kaixo, Luzio! Hori, eta bestea? Zai, ondia, Luzio? Apa! Joder, vaya sorpresa. Kaixo! Joder, qué sorpresa, tú. Ahí va la leche. Kaixo, Sharon. Ondo, esamerko? Ondo. Bueno, ikustezu, Euskaldunako kide batzuk etorri gehala, beste batzuk ezin izan dute etorri. Baina, Euskaldunako famili guztian partez, gure eskerrena adierazte izugu, zure mendizaletasuna zabaltzen egin dezu lanagatik. Aske, eskerre honez, eta bihotz-bihotzez, Txapela. txapela uzutzako. Apo, Luxio!
sorpresa honen zerikusia handia izan du zure biloba Eiderrek. Ah, bai? Bai. Oire bat Eta dago. hortik handa bilizkutu, Ez baina... dituz esan. Bai, hementxe dago. Hementxe dago. Gustatu zaizu sorpresa orduan. Esan berdet, ez nula bate espero, eta ailetu genean Ernitxoko inguruota, nire lagun asko zeuden gorde eta txapel honekin. Eskerron eman berizkiet, goatzeatiken nire nitaz. Ni ez nun uste hain importantean izeniken, baina bueno. Bai ba, Luxio, jakina, importantea zara. Taldekuek esan dizuten bezala, garrantzitsua zara, mendizaletasuna zabaltzen egin duzun lanagatik. Eta baita gure mendiei, sustraiei eta gure herriari diezun maitasunagatik ere. Eredugarria zara zure bizitzaren ikuspuntua, ondorengo belaunaldiei irakasteagatik. Zure bilobaren begiak dira lekuko, nola begiratzen dizun. Bere heroia da, Aitona. Bueno, Luxio, ya onaino etorita, ya gailurreraino bai. Goraino. Venga. Lasai, eh? Venga, bizi joateko. Venga. Musika eta guzi, Bai, saltola. venga, guazen. Gailurra da, gure saioaren izena eta lortu duzu, Luxio? Bai, lortu dugu. Lortu dugu dandanok. Zenbat metro, Periko? 1075. 1075 metro? Bai. Ez da oso mendia handia, baina azken altapatxo hau eta... bueno. Baina kosta ondo neoteko. Bai, hori da, kosta ondo neoteko. Kosta hor bertan dugu, Gainera, ikusmira zoragarria dago, ze ia lehen, aipatu dugu Donosti eta agertu dira. Hor atzean Orio, Zarauzko zati bat ikusten da, anatzean Zumaia, eta izugarrizko buelta dugu honek, Luxio? Bai. Ikusmira? Gipuzkoan iko erdin dago hau, Bai, eta Nafarroko mendikan... aldetikan, bai. Eske beti izan da bihotza, horregatik garraren gurtza hemen, hau zalako. Txoin, Perikoren gurutzea, Ze urtetan jarri zenuen gurutze hori? 1952. 15 urte zituela, eta Lehazpitik ekarri zenuten, Iturriotza nola? Gurutza, ea karri genuen zara Andazarratea. Andazarratetik gero, Bizkarren. Bizkarren. 15 kilo pisatzen du. Hori da, bera ez dezue konpondu, ez dezue... Ez, bera, daun bezala, jarri genuen, daula dau. Eta nik galdera bat. Bai, erraza, Bai. Pentsatu da, zure aizkorri nitea? Bueno, pentsatuta bai. Pentsatu? Ondo dago Periko. Eske keskauta dau, Vale, pentsatuta dago. Eta aizkorri horre euki. Bueno, arrazoi dago ez dut, eta... Bueno. Egun ematen sorpresa zuri. Zuko hiertara zea, Zuri emango izu sorpresa. Ama deitu geanik, Vale, konforme. Gure amai. Ondo da, Estutzeko. Gailurra hemen amaitzen da, baina trikitilari hau egeukita dantzan amaituko dugu, ez da? Eskerrik asko da, Nabi! Venga! Jo, botiek! Hemen dantzaitzeko gaizki. Eta berriz, laguntzeko berriz hemen izango gea. Gogorra izan da, harri asko daude, eta, pozik, erronka lortu egin dut, ez? Ume askok bezala, nik ere banuen ametsa txikitan. Haundi egindakoan, mendizale profesionala izan nahi nuen. Bidearen erdian geratu naiz garbi dago, baina saio honi esker, Luxio, Periko eta beste asko bezala, adineko jendea mendian sasoiko ikusteak bizipoza ematen dit. Animoa. Oraindik ere urte politak geratzen zaizkik Andoni, pentsatzen dut neure artean. Eta Gorbeian Luxianok erakutsitakoa, ez ahaztu gero, mendian beti agur esan. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.